urte grisa izan da. Bizitza etxean giltzapetu genuen orain urte bete. Arnasak metrokarratuko zenbat balio duen ikasi genuen. Guretzat komuneko papera erosi genuen, gure paper komunitarioaz hausnartu baino lehen. Parkeetako kolumpioak isildu ziren. Jendea hil zen. Batzuk makarrik. Bisitak eten ziren, edo norakoak. Izurdeak kostara hurbildu ziren, basurdeak irira. Sarean bildu ginen, sareak sortu genituen, ariz eta zuntzez eutxi genituen une zaiak bizitzen ari ziren senideak. Etxean ogi egiten ikasten ari ginen bitartean, ateak zabaltzean munduan nola irauli pentsatzen genuen. Ateak zabaldu ziren azkenean, baina ogia, eguneroko ogia zen, bezperakoa. Zaintza lanen garrantzia erdigunean jartzea eskatu genuen. Lan baldintza duinak, seguruak, berdintzaleak, babesa lehen lerroko langileentzat, babesa sektore babesgabeenentzat, babesa langabeentzat. Olatuak etorri ziren, baina kasu honetan ez ziren ilargiaren araberakoak. Badamareak erabakitzeko boterea darabilenik. Mugen gainean mugak performatu zizkiguten. Antzokiak eserlekuz biluztu zizkiguten, baina metroak ez ziren metro eta erdi bihurtu. Bizitza ito zitzaigun orain urtebete, baina arnasten ere ikasi egiten da. Zaintzeko garaia da, egituratik zaintzeko garaia. Arrakaletatik zer irtengo den gure baitan dago. Erabaki dezagun zer eraitsi eta zer eraiki. Zer erantsi eta zer ebaki. Erabaki dezagun nondik eta norentzat erabaki. Eta erabaki dezagun guk. Zulotik irten eta zuloak margotzeko garaia da. Moreago, berdeago eta gorriago pentsatzeko garaia. Apur bat hautsi gara, baina gaur, atzo bezain bihar, bizitzeko garaia da. Birpentsa dezagun lanerako, maitatzeko eta saretzeko era. Birpentsa dezagun gure herria. Ekiteko garaia da. Erabaki dezagun nola bizi.